Gaur gurutzetara etorri gara eta izendatu dugu murrizketarik gabeko gunea. Euskal Herria Bilduk garbi dauka, ospitalak, osasun publikoak, guztiak murrizketarik gabeko gune izendatu behar ditugula. Eta elkarrizketa guztietan, negoziazioetan, baita aurrekontuetan ere, guretzat osasun publikoa murrizketarik gabeko gunea da. Hezkuntza publikoa, osasun publikoa eta zerbitzu sozialak hiru alor dira murrizketarik gabekoak. Hemen, Euskal Herrian, EAN ere, murrizketak aplikatzen ari dira, gobernuak horrela erabaki duelako. Bai? Merkatuen eta troikaren aginduak jarraitzen ari dira, eta horren biktima izaten ari da Osakidetza. Osasun publikoan murrizketak egitea esan nahi du, eskaintzen dizkiguten zerbitzuen kalitatearen jaitsiera. Eta hori etengabe gertatzen ari da azken urteetan egiten ari den murrizketen ondorioz. Gero eta pertsonal gutxiago daukagu, zerbitzuak murrizten ari dira, itxarote zerrendak gora egiten dute. Nahiz eta langileen esfortzua, baina azkenean Osakidetza okerreruntz doa. Eta azkenean nork ordaintzen du guzti hori, ba, pertsonak ordaintzen dugu. Hemen Urkulluren gobernuak lehentasuntzat hartu du eremu pribatua indartzea, baita osasun pribatua ere, eta ondorioz ba, kaltetzen eta desmantelatzen ari dira osasun publikoa. Horregaitik Euskal Herria Bilduk proposamen bat egin du, legebiltzarrean, ostegun honetan eztabaidatuko da, proposatzen duguna da 2011-tik ona suntzitu diren 3.000 lanpostuak berreskuratzea eta horretarako eskaintza publiko bat egitea eta hori osasun arloko mahai sektorialean negoziatzea.